eta ez alzeak dauka, hain zuzen garrantzia, zeinek isildu nahi duke, ninonen garrazia. Zergatik ez da zikatzen, gure malko gazia, justizia gabe kendu, bazizuten bizia. Zergatik ez da egiten, zurekin justizia. Zergatik ez da egiten, zurekin justizia. Hiltzeko zergatik daude hainbeste motibo, zergatik ez taltzen dute egin zizuna tiro. Ikerketa zerbat ez da goi karguetara igo, ta justizia zergatik doa hor